Estaro iegaur, nire ume urte gozoetako ardatz goruta matasuzkirik. Ez dira orain aran ondoko ezkaratzuk zapio, mulo eta amukoen hautzagaz loituten. Ez da inunik usten ez matasarik, ez ardazketarik eta ez arilketarik eta ez da entzuten beniria inbeste amez eragiten eustien lamina eta zorginen ipuin itxal bildulgarrizkorik. Horrei gauzok, zainez beteriko kruzaiu balzko ipetsuaren egunetako ekanduak, joan ziran betiko, beste oitura gomutagarri asko joan diran tailuan. Gaurko egunean, andrazkoak batzarretan daroien zeregina, zarea edo galtzerdia izan hoi da, edo gona, praka eta atorra zarren arabakintea. Kruzaiuaren egunak aintzina joan ziran, baina orain dino, gure andrazkuok, zukalde bakotzean argi motel bat eukidaro edan denontzat merkiena ez gehiagoren beharrik zarea edo kaltzerdia egiteko mutikoaren atorreari aitaren sarrenagaz idun, ez dutur, mauka barriak ipintzeko. Zenararen ari, arratadarik handienak josi eta paparrean zoin ale bat edo bi esarteko, eta neskatuaren txat, amaren goneari aloz bat zukartu eta gerria zerbait ez dutuaz, gona polit bat egiteko. Ez taia ona izango, tramanaren alabak ezeuen oberik eukiko jaio ziranetik amabos urtera inokoan. Batxarrean batu ondorean, rosarioa esatea da lehenengo egin daroen lana. Lan luzea, nik ez dakit norainoko aita gureta eta abe errezkada esaten dauen azkenean. Bidietan da, itxasoetan, dabiltzanak gaitik, gaizoak gaitik, hil zorian dagonazak gaitik, etxean hil diranak gaitik, aide eta ezagunak gaitik, garbitokiko harimak gaitik, eta neke preminetan dagozan beste asko gaitik.